Egia esan, 1995-96 ikasturtean Donostian hasi zen kimika fakultatea lanean, garai hartan Altzako eraikinean, eta han irakasleetako bat Luis Mari Banderes zen, fisika ematen zigun gogoan dut, eta, bueno, pues han bagemintzan ikasle multzo saltxero euskaltzale bat, eta, bueno, segin zen bai gauza egiten, eta gugan fijatu zen. Hasiera batean gonbitatu gintuen Elujarrea joatea, Elujarreko larun bat arratzaldeko biletara joatea, ze orduan larun bat guztietan lana egiten zen. Inorz da. Eta, bueno, bilera hartan sartu ginen 3-4 lagun Elujarren dinamikan, eta Elujarren dinamiketako bat zen, UEUren antolakuntzan parte hartzea. Eta 76 izango zen, Ustaritzeko azkeneko ekitaldian izan zen, lehenengo UEU, eta sok bat izan zen, han egotea, UE ikustea zertzan, lehetzat idolo hitza persona ezagun ziren horiek euskal gintzak, ez dakit txillardegi bat, eta ez dakit momentu honetan Sarriton eta Arixelar, eta jende guztia, han ikustea, eta haiekin konpartitzea batzutan ez da bai da, lotxagabe batzu ginen egia zen. Bueno, justu izan zen, Ustaritzetik Iruñara pasatzeko, iparraldetik hegoaldera pasatzeko fase hura, eztabaida handia zegoen hori egin behar zen, etzanin behar, nola egin behar zen, momentu izan zen, nolabait, Ustaritzetik Iruñara egon zen beste jauzi bezan zen, Ustaritzen danak danetarik entzuten genuen, hitzaldia mankomunak ziren goizetan, gero bai arratzaldetan banatu iten ginela, nolabait mintegi zehatzago batzutan, bueno, mintegi zehatza zen gure kasuan zientzia, oro har. Eta han hartu zen erabakia Iruñara joatearena, eta Iruñan ja atalka antolatzea, fisika, matematika, filosofia, eta bar. Eta, bueno, gogoan dauzkat, bazkeneko manifestua egiteko egon ziren eztabaida, Martin Orberan agertu zen, Martin Orbe postatu zen Manes Goyenetxere ordezkari izatea, eta, bueno, izan zituen ere alderdi esain polit batzuk, eta hain zuzen ere gogoan dut, ez zait inoiz aztuko Oskone juntzan jotzeara, Nacho Felipe joan zara jotzea, eta batzuk ara boikoteatzea joan ziren Nacho Felipe espainolista omentzalako. Garai hartako diskusiotako bazan espainolista bertzale. Eta nik uste dut, han demostratu zela herri honetan badagoela intolerantzia puntu bat, eta ezkerela batzutan adostasunea iristeko gaitzaten. Nolabait, gauza beretsuak defenditzen ditugun artean. Eta, bueno, noski egongo zila diferentzia ideologikoak Nacho de Felipen artean eta zuden batzuen artean. Baina, teorian dena dugun den euskal kulturalen bizi berritzearen alde ez da. Eta, bueno, horren etzat bereziki mingarria izan zen. Eta uste neurri batean markatu duela ondoren izan dudan bilakaera politikoa eta jarduera politikoa. Ustaritzeko esan zen hori, soka ezagutu, enamoratu maitemindurekin, aukera eman zidan jende asko ezagutzeko, eta aukera eman zidan ere iparraldea ezagutzeko. EU beti izan du alderdi festibo hori, ez jai alderdi hori, ez da. Gare batean bronkalaritza izen hartu zuna. Eta, bueno, Luis Banderesan zontartean, guazaltxero bat zan, gau abusatzen zaion, eta goatzen dut, Ustaritzen godenean, inguruko herri askotako festak horritu genitula, eta horri esker iparraldea ezagutzen hasi ginela. Seguritzen iparraldea orduan, gauza ez ezagun bazan. Eta gero Iruña, Iruña esan zen, nik uste dut, salto kualitatibo oso importantea gurentzat, ez bakarrik nolabait saiak eta espezializazioa hasi zelako, baizik eta hegoaldean izanik askoz ez jende gehiago joateko aukera izan zulako bertara. Gaina uste dut asmatu zala azpiditura Larronarekin, Larronak ematen zulako jarduera guztia etxe baten barruan egiteko aukera, eta lehen urtartan izan zen eromen bat. Dan asmatzen, nigoan dut apunteliak lehenko aldiz liburua publikatzea bakitzen zuen ueuk, apunte liburu batzuk prestatu ziren, eta nola egon ginen halako imprenta txiki bat antolatu genuen, eta biendanik eta moduko multikopista batekin liburak imprimatzen. Oso, garai harteko kontu bat dira, igual haingo perspektibatik bilatuta, barregarri ematen du, baina, bueno, hala, eta gauzak asmatzen sobre la marcha edo Iruñak udelean intziguten harrera, eta holako gauza horiek guztia, ez? Eta, bueno, hor espezializazioa hasi zen, lortu genuen, nik kimikariana, ez da kimika alorrean talde oso
oso majo bat sortzea, lanerako prest egona, publikatu zuena, nolabait kimikaren hizkuntza estandarizatzen bide handiak eman zituena, adostasun handian erabatuko genituen erabakia, eta ez bakarrik gure horrean, eta nik esango nuke, momentu honetan, zientziaren alorrean, ibiltzen dugun terminologia, ibiltzen ditugun izpide nagusia garai hartan finkatu zirela, batetik UEUn egindako lanagatik, eta bestetik, eta hori ezin da ahaztu Elhuyarrek egindako lanagatik. Azken finean, Elhuyarren gebiltzanak astero gure aldizkaria publikatzen, liburuak egiten, irakasleetako ikastaroak ematen, eta UEUn gebiltzanak, iaia berdina ginen. Bueno, jende gehiago biltzen zen UEUn, baina nukleo gotorrean, horren dinamika eta horren martxan markatzen zuen nukleoak, erakitireko ematen zutenak, Elhuyarren ere bat zuten, eta Elhuyarren inguruan biltzen ginen. Ibilbidea izan zen lehenbizi, kimika saila antolatzen zen sailburu baten inguruan, lehenengo sailburu Jacinto Iturbe izan genuen, Jacinto lan kontu batik, eta batez ere atzerrira juntzelako urte betez, postu bat itea estatu batutera, ardura hori nire gain etorri zen, kimika saila koordinatzea eta antolatzearena, eta, talde eragile, horrek bihurtu zituen talde eragileko kidez, orduan talde eragilea ez zaukan gaurko talde eragilearen izaera, baizik eta nolabait sail arduradunak formatzen zuten, osatzen zuten talde eragilea. Orduan Martin Orbek fustakatu gogoan urtea zein izan zen, eman zuen, esan zuen, nahikoa lan izula, eta benetan eskertu behar dugu Martin Orbek egindako lan hau egun, zebeak jarri, bere nolabait zuzendaritzapean, gidaritzapean, ezarri ziren UEUko oinarriak, etzen bera bakarrik jakina beste pertsona batzuk ere tartean zeuden, eta nik uste hor pertsona importante bat Bisu Banders zena izan zela, beste batzukin batera, eta baina, nolabait irudi publikoa, eta zama, eta zea, eta eguneroko lana Martin Orbek eramaten zuen, eta ez zera lan erraza. Orduan, gero Balere Bakoikoa etorri zen, eta Balere uste eta hasieratik oso garbi izan zuela, bera tarte bateko zetorrela. Tarte hori bukatzen nahi zen, eta inork ez zuen aurrera iten zera, eta baten proposatu zuen, zatik ez inaki. Ondo ezagutzen du etxea, urte batzuk daramatzen hemen, ardurak izan ditu hemen, eta dauzka hemen, zatik ez inaki. Eta ni beti izan naiz pixka bat ausarta edo, eta ausarta zen egual beste egitzen bat erabili beharko nuke, eta esan, zatik ez, eta hartu egin nuen, eta nik gogoan dut, eske oso gazte nintzen, 30 urte ez ditun. Tesia bukatu berria bukatzera nintzen gara hartan. Igual inkontziente esan barrere barintzen, eta onartu nuen ardura hori, eta ardura hori nolabait, ordurako tesia bukatzen, Elhuyarren lanean ari nintzen liberatu moduan, eta nolabait negoziatu bar izan zen Elhuyarren eta UEUren artean, Elhuyarren dedikazioaren zati bat guri eman dintzaioken. Eta, adostasun batea iritsi ziren UEU eta Elhuyar, eta posible zuen nolabait urentzako ere dedikazio bat ematea, ez bakarrik lan militantea, lan militantetik kanpo lan profesional bezala planteatuta. Eta gaine gara hartan erabaki izan, zuzendeaz aparte beharrezkoa zela egituran persona gehiago hartzea, zeuden ez aparte, orduan Marikan, Metanekan eba zeuden, baina hori bazozkaten ardura batzu liburu gintzan eta antolakutzan eta hola, baina beharrezko ikusten ere persona bat jartzea idazkari nagusi, gerente ditu nahi bezala, eta garai hartan jarri izan martzan, eta Alfonso Mujika izan zen, hain Elhuyarren lanean ari dena. Hainbat, nik uste bat izan zela, UEUren egitura profesionala sendotzea, leheno haintxe komentatu dudan kudeatzei esan dezagun horren beharra, bestetik esan zen nolabait, eta lan handia inun saiatzen zuen, geopolitikoa zen zena. Eta oso gaiztotuta zegoen geopolitikoa arrazoi asko berengatik, mesfidantza handia zeuden familia politiko desberdinen artean, eta bazegoen mesfidantza bat, Eusko Jaurlaritzaren aldetik UEUrekiko eta UEUk ordezkatu zezakenekiko, batetik, besatzen zuelako ezker abertzaleak, hartan herri batasuna kontrolatzen zuela UEU, eta nolabait Eusko Jaurlaritzaren interesen kontra juntzitekeela. Hori izan zen, hori desaktibatzea izan zen nik uste lan importanteetako bat,
Eta hor uste dugu beti oso garbi izan du, eta hasieratik ez duela jokatuko inoiz inoren interes politikoen menpe, eta orduan horrela zen, baina gauza bat izatea eta besteak nola pertzebitzen zuten hori, zegia zen, UEUren zuzendaritzan zuten personak asko eta asko, ezker abertzale zabal horren kide ginen, nola baite dola, horrekin identifikatzen ginen, Euskadiko Ezkerrak indela, Herri Batasunak indela, edo bestelako, edo eskiziorik gabi, baina korronte ideologiko hortan ginenak, baina oso garbi genukan, eta hasieratik izan dugu, ez duela inoren joko politikoen mesedetan lan egingo. Orduan niri egokitu zitzaidan urteetan desaktibatzea egon zitekeen mesfidantza hori nolabait EAJaren aldetik, argi esateko, eta, nik ortean, nik bi persona eskertu baritut EAJaren aldetik, bat Mari Carmen Garmendi izan zen, nire irakasle hoia Santo Tomas Lizeoan ondo ezagutzen ninduen, eta nik uste horrek errestu zuela neurri batean zubilan hori, eta bestea Josu Jon Imaz. Nire ikasle izan dagoak kimika fakultatean, eta, gu bagenuen harreman personal bat, harreman personal horrek uste lagundu zuela. Eta bazegoenean nolako, ez zango goikota, baina zera juteko ura irakasle bezala, Josu Jon Imaz etorriten zen. Eta olako gozak eskertu iten dira. Hori izan zen alderdi bat, beste bat Nafarroako gobernuakin egin genuen hitzarmena, importantea, lehenengoa egin zuena, eta, kontutan izan bat da, Nafarroan gobernuan zentzu zeuden gai hortan, Partido Sozialista zegoen. Gaur hori ezinezkoa izango litzake seguramente. Oso zaila. Oso zaila, ez? Baina, lortu genuen, horrek ere ekarri zuen Nafarroan beste estatu bat lortzen hastea, Uztaro aldizkari da beste bat. Nik argi neukan UEUren zuzendaritza hartu nuenean, ez? Zientzia alorrean bazeoen aldizkari bat nolabait alor horretan zebiltzan jendearen produzioa biltzen zuena, Elu Jarza. Eta horako zozer ere behar genuen letran edo humanitateen alorrean. Eta UEUk bazeukan azpigitura eta lidergoa hortik tiratzeko. Eta, martxan jarri genuen, Jokin Apalategi zuzendari, ehun ale publikatu ditu, eta, posaba da. Eta gero nik uste, azkeneko izan zen, Baionako ikastaroak berreskuratzea. Ez, hegoaldea etorri zenean, 1977an UEU, iparaldea egiten zuen jarduna eten egin zen, ezta? Eta jarduno hori ikuspegi nazional batetik eta Euskal Unibertsitatearen borrokoanetan behar genuen izan gure presentzia iparraldean ere, nolabait, gozak antolatutan, nolabait ere azpigitura moduko bat izatea. Eta, Baionako ikastaroak izan ziren, eta hori nik uste ere azpimarratu behar dela Edurne Alegriaren lana, beak hartu zuen iparraldean, nolabait UEU bizkortzeko eta sendotzeko lana, eta, hori ere errekonozitu beharra dago. Anekdota, ez? Pasaizo bat baino gehiago konta litezke, igual netzat bitxiena eta lehenengotako eriko bat izan zen, 77an bertan gertatu zen, UEU hasi baino lehenago. Izan ere, garai hartan, Elu Jarrek UEUren laguntza zituen lanen artean, zan dirua biltzea. Eta hegoaldean diru bilketa bat egin zen, eta tartean aurrek gutxa batzuei diru eskatu eta diru eman, baina problema bat zegoen garai hartan. Diru hori iparraldean pasatu behar zen. Eta ara nola, antolatu genuen komando pare bat, Elu Jarren, bi kotxekin, nik kotxetako bat eraman nun, nik diruaren zati bat pasatu nun Santiago Zubitik, eta beste batzu diruaren zati bat Pausuako zeatik pasatu zuten. Eta, dibisa trafikoa zen. Bat, pentsatu dut peske batuta, egongo dela honezkero delitu hori, eta garaiak ez ziren dirua mugaz batetik bestera pasatzen ibiltzeko ura, pasatu genuen, Baiona joan ginen, eta ezagutu nuen gizon baten gana joan ginen, eta gizon hori emanez goien itxezan, eta bi sobre eman genizkion, hegoaldean bildutako diruaekin, iparraldean UEU egin egalizateko. Nik uste dut, zaila da esatea zein den ekarpenik handina, nik uste tiruzagarri edo lau izagarri importante oso izan dituela UEUn euskarari eta euskararen normalizazio prozesuari eta Euskal Unibertsitatearen proiektuari egin dizkion ekarpenak. Batetik, eta importantea, topagune. Topagune izaera. Bereziki lehen urte haietan,
non Euskal Unibertsitariak zakabaduta gunden milaka tokitan, Euskal Herriko Unibertsitaterik ez zegoen artean, Bilboko Unibertsitatea zegoen, baina gogari izan Gipuzkoa zetarako, bai Ordiziko Unibertsitatearen barrutian zegoela. Eta, bueno, lortu zuen unibertsitate askotan eta toki askotan, ikastoletan, enpresetan, erakundetan zebiltzan euskaltzale unibertsitarioak batzeko toki bat eta elkar ezagutzeko toki bat. Eta horrek gero ekarri zituen nolako konplizitateak sortzea eta konplizitate horiek eman zuten gerora euskalgintzan eragina izan duten proiektu askoen sorrera errestea. Hori da, nik esan dugu, bat oso importante. Eta, bueno, lortu zuela foro batzuk sortzea eta foro horietan euskera zientifikoaren oinarria jartzeko lan asko egin zen. Hori Leioako taldea, Eluia eta beste batzuk, baina UEUk nolabait guztiaien katalizatzaile izan zen. Eta hori nola egin zen, gero liburu produzioa. Eta liburu produzioak eta zuk klasetan esplikatzen zenuna euskeraz hori jarri barezuen idatzean gauzak aldatu egiten dira. Eta aldeatzi hori hor gelditzen da. Eta nik uste izan dela UEUk egin duen ekarpen importanteenetako bat. Eta gero noski jakina Euskal Unibertsitatearen beharra aldarrikatzea, eta euskeraz jardungo duen unibertsitate bat ametsa hor jartzea, oraindik guztiz osatu ez duguna. Badakigu Euskal Herrian dauden unibertsitate desberdinetan euskerazko irakaskuntza pisu handia duela, zenbait tokitan nagusi dela, baina nik uste dut Euskal Unibertsitatea ez dela bakarrik euskeraz eskolak ematea, eta euskeraz biziko duen guneman, nun eskolaz euskeraz ematengo dira, nun harremanak euskeraz izango dira, nun ikerketa lehen hizkuntza euskera izango da, ez da gero ingelesez publikatzen zuen. Zer noski, Madrilgo Unibertsitate Konpluzentesea ikerketa gaztelan ez ditu dute, gero ingelesez publikatzeko. Nolabait, euskeraz biziko da den ente universitario bat. Eta hori ez daukagu oraindik. Eta horrek ez dut gutxi esten, ez da EHU egindako alegin izugarrek, da nik uste txaletzeko adiela, deposteko adiela, Mondragonek inditzakena, Deustok inditzakena, edo beste batek inditzakenak nolabait universitari euskeraz karrerak ikasteko aukera emateko, baino ez da bakarrik eskola baino gehiago da unibertsitatea. Kokatzea, bat. Orain, nolabait euskalgintza, unibertsitate, irakaskuntza zentro zehasari horretan kokatzea erronka da, edo kokaera egokia izaten jarraitzea da erronka, ezta? Ez galtzea zeintzu diren uren ezagorriak, topagune, eragile, zirkilikatzaile eta hori guztiak ez daztea. Eta bestetik errebindikazioa hor da ona Euskara Unibertsitatea ulertuta euskaraz funtzionatuko duen erakunde baten beharraz. Eta nik ez dut aurreiritzik nola eta zein izango den hori, EHU izan liteke. Baka problemarik, ez du zertan, garbi daukat UEU ez dela izango, eta hori beti danik, eta ja 86 esaten du UEU ez da Euskal Unibertsitatea izango. UEU izango da Euskal Unibertsitateen erakile. Eta nik uste hori erronka horri utzi behar diola, UEUk eta eragiten jarraitu behar duela gure amets hori beretan bihurtzeko. Nire bizitzaren proiektutako bat, esan nahi dut. Hain gutxiago, hain urrutiago nabil, bizitzak eramaten zaituen bidetik eramaten zaitu dela, eta politikan sartu nintzen ezkeroztik banekin utik horrendu beharko nukela beste talde eragileeko kide izateari utzi nion, ez zaizkelako beti gozaiek zaindu behar direla. Baina bidea bizitzeko proiektutako bada, Eluia beste bat izan da, familia beste bat izan da, eta importantea, eta urte askotan pisu handi esan zuena, batez ere ez dakitela 80. markadan bukera bitartean, oda 20 urtez. Pisu handia izan da, jende asko ezagutzeko parada eman didana, lagura handia egiteko parada eman didana, eta nolabait, ni beti estimatua eta eskertua egoratzaio hori eman ditelako aukera gauza batzuk egiteko eta bestela aukerarik izango nukena,
posibilitateik izango nukena, jendea ezagutu, sareak osatu, eta persona bezala neure handi batean formatu egin naulako, han izan ditudan harremanekin, izan ditudan esperientziakin, onak, txarrak eta hain onak guztioekin zea, eta, bueno, pues, hori, nire bizitzaren proiektu importantenetako bat.